Gaixotasun gogorra eta ez ezaguna, ez da? Zuk Arantxa, ezagutzen zenuen gaixotasun hau lehendik? Irakurrian nuen zeo zer, baina asaleko ezaguera besterik ez neukan. Gaur asko sakonago ez, baina zertxo bat gehiago jakingo dugu. Familia insomnio hilgarria gaixotasun arraro bat da hau, lehen sintomak agertuta urtebeteko bizi esperantza izaten da asko jota. Horregatik behar dira informazioa eta ikerketarako dirua. Eta Euskal Herrian, zehazki Araban, konzentrazioa handia du gaixotasun honek, beraz horretara bideratutako medikuak eta ikerlariak ere gehiago dira. Gurekin da Bioarabako ikerlaria eta Osakidetzan neurologoa. Izaro Kortazar. Kaixo, Izaro. Arratsaldeon. Ongi etorri. Zu Bioarabako ikerlaria zara, esan dugu, Osakidetzan neurologoa ere bai. Zer da zehazki familiako insomnio hilgarria, Izaro? Familiako insomnio hilgarria da gaixotasun genetiko bat, orduan familia konkretu batzutan ematen da gaixotasun bada, eta da gaixotasun ultra raro bat, oso frekuentzia bajua da, gaixotasun bada mundu mailan, eta baita ere da gaixotasun bat prioi deritzen proteina batek sortzen duena. Gutxi gora berazea dinetan azaleratu daiteke gaixotasun hau, ez da jaiotzatik ateratzen? Ez, heldu adinean hasten da gaixotasun bada, baina dakan berezitasunetariko bat da, dala oso variablea. Orokorrean gaixotasun genetikoak familia batean adin gutxi gora bera berdinean hasten dira, adibidez Alzheimer gaixotasunean, baina kasu hontan izan leike pertsona batek hastea 30 bat adin inguruan, orokorrean 50 urteren bueltan izaten da, baina baditugu baita 60 inguruko adinduak ez dutenak gaixotasuna garatu genetikoki marka hori dutenak. 30 gaztea iruditu zait? Bai, hala da, oso variablea da, baina kasu batzutan oso gazte azten da. Badakigu lorik ezak, lorik eza tortura bat dela, hori liburutan da filmetan ikasi dugu. Baina gaixotasun honen kasuan, hasiera hori da, insomnioa, eta horren ondorioz datoz urrengo sintomak, edo hori da iturburua eta besteak ondoren datoz, ala ez? Orokorrean beti galdetzen digute hori, eta arraroa da pertsona bat sintoma horregatik konsultetara joatea. Gaixotasun hau dutenek ikertu ezkero dena dute lo sakona deitzen zaion, lo horren kalte bat, ez dute lo sakonik egiten, loa oso arina da gau guztian zehar, baina arraroa da hori norberak paziente bezala igartzea eta horrek eramatea konsultetara. Eta zer gertatzen da gaixotasun hau duen pazientearen burrumuinean? Da gauza kurioso bat, da proteina hau denok dutun proteina normal bat da, baina bapatean gaixotasun hontan forma aldatzen du, eta beste proteina gehiokin batzen juten da, eta danak gaizto bihurtuko balira bezala da, dana gaiztotzen dijoaz, eta proteina guzti horien gaiztotze horrek sortzen du, neuronak hiltzen joatea, eta norbera gaitasuna galtzen joatea. Orain irudi batzuk ari gara ikusten, Arantxa, barkatu? Irudi batzuk ari gara ikusten, garun osasuntsua behian eta gaitz prionikoa goialdean, ez da? Hortxe nabari ikusten duzue, bekaldekoa garun osasuntsuak duen tamaina orokorra eta gaitz prionikoan kasuan ikusten duzu atrofia deitzen dioguna, txikituta balego bezala da, eta tarte horiek ere nabariagoa dira, surko deitzen diogun horiek ere askoz nabariagoa dira. Garunak ikusten ari garela, beste irudi bat ere ikusiko dugu, ikusteko eragina bera ere nolakoa den, ez da? Kasu honetan, degenerazio espongiformea. Hori da, makroskopiko deitzen dugunetik mikroskopiora ikusten dugun aldean, hemen ikusten duzue esponja itxura hau hor zuri ikusten diran zulo guzti horiek ez dira normalak, hori ez legoke hor egon behar, eta hori bai dela gaixotasun, prioien gaixotasun talde hontako karakteristika bat. Eta sendabiderik badu edo arintzeko modurik, edo baretzeko modurik, edo moteltzeko modurik? Gaur egun ez du sendabiderik.
sintomentzat badaude tratamentuak, azaltzen doazen sintoma tratatzeko hori garrantzitsua da, eta pertsona eta familian alboan egon alda, baina egia da tratamentuak oin, egia da ensaio fazera pasatu garala lehengo biderrez. Mundu mailan gizakietan lehengo ensaioa ari dara garatzen, eta horrek etorkizunerako esperantza sortzen digu, baina tratamendurik ez legoke gaur egun. Bai, helduleku txikia da, baina zerbait da. Hori da, oin arte ez gekagun helduleku bada. Beste irudi bat ere badugu, okerrez baldin banago, eta gauza gehiago ikusiko ditugu hemen, gaitz prionikoak gizakietan eta gaitz prionikoa ardietan. Bai, hala da, talde bat da gaixotasun prionikoena, beren artean Euskal Herri mailan karakteristiko dakaguna da insomnio fatala, baina badaude beste batzuk Creutzfeldt-Jakob deitzen zaiona, mundu mailan ematen dana, kurua klasikoki Papuako zonan egon zana, eta egia da animalien munduan talde hontako gaixotasun ugari daudela, eta beti ere dago bildur hori zoonosi edo animaliegandik talde hontako gaixotasuna gizakiegana pasako litzaken arrisku hori hor legoke. Gaitz honek duen beste ezaugarrietako bat da oso azkarra dela, ezta? Oso azkar egiten ditu lanak. Hala da, behin gaixotasuna garatzen hasi eskero, hileen buruan, esperantza oso laburra da pertsona hauentzat. Orduan, orokorrean genetikoa den kasu hauetan urtebeten bueltan izaten da, baina hor bere variabilidade handiakin kasu batzutan hile gutxitan pertsona hiltzera heltzen da. Aldiz, bentaja bat dauka beste gaixotasun batzukin alderatuta, eta da, hau ez da kutsatzen, hau daukazu, zure genetan dago, edo harrapatu diteke gen hori ez izan da ere, harrapatu diteke gaixotasun hori beste gaixotasun batzuk harrapatzen diren moduan. Bai, gaixotasun talde honek dakaz 3 aukere izango litzakena. Bata da, kasualidadez edo sorte txarrez, batean zuri proteina hori gaizto bihurtzen zaizula, gero bigarren taldea frekuentzian izango litzake genetikoki proteina horiek gaiztotzeko tendentzia bat eukiko luketela, eta 3. taldea bai litzakela transmisioko, arriskuko kasuak, eta horiek ezagunak izan zan alde batetik handa, behi eroen gaixotasun izan zana Inglaterran, eta gero baita ere Frantzian eman ziren kasuak kutsapenanak hormona emate zanalen askunderako umei, lehen esan gaur egun sintetikoa da, baina lehen erabiltzen zen hildako pertsonegandikan, eta horren inguruan ere kasuak eman dira. Izaro, lehen esan diguzu sintoma lehen da biziko sintometako bat lo arina izaten dela, baina horrekin zaila dela jendea medikuaren gana joatea, ez da? Erraza da detektatzea edo ondorengo sintomak zein lirateke? Alde batetik familietan hori bizi izan dutena edo hitz egin dana edo hori bai erraza dela detektatzea, ze egiten ditu bi aurpegi izate bezala. Aurpegi bat izaten da begietan bikoitza ikusten hasten dira, tragatzeko deusketan iteko arazoak eukitzen dituzte, koordinazio aldetik ere arazoak izaten dituzte, eta beste aurpegia izan leikena da, kognizio esaten duguna guk edo inteligentzia, bai memoria, bai hizketan, bai orientazioa eta hori kaltetzea, baina hori da badakiten familiatan. Beste familia batzutan, edo ez da jakin, edo eskutuan egon da, eta hor kaso bat emanezkero oso zaila da diagnostiko eitea. Eta nola jakin gene hori daukagun, ez daukagun, proba bereziren bat badago horretarako? Bai, eiten den proba genetikoa da analitika bat, beste edo zertarako odola ematen dugun bezalako analitika bat, eta hori da eskubide bat dakana familia hortako edozein kidek, estudio horiteko, naiz sintomak euki, naiz sintoma gabe bere bizi planifikaziorako beharra baldin badu. Eta zein da Euskal Herrian daukagun errealidadea? Zelen aipatu dugu Araban gertatzen den gaixotasun bat dela, ez da? Gure hospital osi Araban dakagun errealidadea da urtero genetikoki insomnio fatalan kasu bat edo bi izaten ditugu. Eta hori asko da? Hori asko da, mundu mailan oso tasa altua da, eta Espainia mailan bertan kasu hauek deklaratu behar izaten dira. Osea, eraman behar da gobernu mailan registro bat honena, eta orduan Espainiako kasuen erdiak
Euskal Herriak izate ditu. Eta gen hori baldin badaukazu, nahita nahi ez azaleratzen da gaixotasuna, edo lotan gelditzen da gen hori hilarte. Hori da, beste berezitasun bada, gen marka hori izan ezkero, lehenago edo beranduago gaixotasuna garatuko duzula. Bizi iraupen, heldutasun batera heldu ezkero, ziurra da, hori desarrollatuko duzula. Eta jendeak jakin nahi izaten du, gen hori badaukan, ez daukan, hori oso galdera sakona da, Bai, hor dago... Erabakia bentsat. Hor daude egoera oso ezberdinak. Gu adibidez oin izan dugun estudioan jende askokin hitz egiteatuko zaigu, eta nik ulernesake baita ezerrez jakin gabe bizi nahi duenaren ikuspuntua, edo baita ere bere bizi planifikazio laborala, familiarra, soziala eta antolatzerako beharrezkoa dakana, estudio digitia eta emaitza jakitia. Eta orain ikerketek lortu nahiko luketena, da beraz, bizi itxaropen hori luzatzea? Ikerketek dute bi ikuspuntu. Bata da, zuk sintomak izan aurretik jakitea noiz hasiko den gaixotasun hori, ze hori da oso interesgarria, edo zein tratamenduntzat jakiteanik noiz hasiko zaidan gaixotasun hau, eta gero, urrengo fasea litzakena da, behin tratatzen hasi ezkero, hori kantzerran inguruan, minbizian inguruan ikusi dugun bezala, lehengo aukera izaten da bizi iraupena luzatzea. Sendatze hori bada idealizatzea tratamento bat, baina ja bizi iraupena luzatzeekin ja pozik geundeke. Gaixotasuna oso azkar joateak laguntza ere azkar eskatzen du, ezta? Eta zaila da, familia bati edo pertsona bati azkar laguntzea? Bai, oso zaila da, bai, medikuntzan aldetik, eta batez ere behar sozialak izate ditue familia horiek, eta behar sozialen aldetik oso motz geratzen da egoera. Egia da, ointxe lege berri bat sartzen dela elan legea, eta horren inguruan aldaketak egongo dirala, eta elan legea deitzen dana, irekita dago beste azkar dijoazen beste gaixotasuneri ere, babes bat emateko, eta horren inguruan espero dugu babes hori, batez ere babes soziala dela behar dana azkarrago jungo litzakela. Zu ikerlaria eta neurologoa zara, zein da zure lana edo baduzu pazienteekin gaixoekin harreman zuzenik? Bai, nik Osi Araban hasi izanetik lehenengo kasua helduta orduantxe izan nuen jaba dira 11 urte, eta orduandik beti bai nire lantaldean eta baita ere gaur egun beste ospitaletatik, Osakidetzako beste ospitaletatik kaso baten susmoa dagonean, beti kontaktuan jartzen gara, edo bai berek kontaktatzen didate galderak egiteko, edo pazienteak berak ere orokorrean eta familiak orokorrean ezauten nautez fundazio baten gaude, fundazio horrek lan handia egiten du familia beharrak asetzeko, eta baita ere gu mediko bezala eta ikerlari bezala fundazio hortan papel badakagu familia jakin izan dezaten ze egoeratan gauden.